Mundu osotik etorritako euskaldunok, egunon eta ongi etorriak Eusko Legebiltzarrera. Hitza eta legearen etxera, guztiona den etxera. Legebiltzarreko osoko bilkura areto honetan bildu gara, Eusko Legebiltzarraren irudia den eta arbola irudikatzen duen izaroaren azpian. Eusko Legebiltzarrak gure arbasoek biltzarretan egiten zuten bezala, legeak zuaitzpean egiten jarraitzen du. Ikusi ditugun irudiak, 1984ko maiatzaren 27koak ditugu. Euskal Autonomia Elkarteaz kanpoko Euskal Gizatalde eta Etxekiko harremanetarako legea onartu zen osoko bilkurakoak. Eta hain zuzen, Legebiltzarrean gauzatuko dugun ekitaldi hau, Euskal Gizataldeen 7. mundu biltzarraren harira antolatutakoa da, eta Euskal Gizataldeen harremanetarako legearen aitortzakoa izan nahi du. Euskal Gizatalde eta Etxekiko harremanetarako legeak ez zituen sortu Euskal Gizataldeak, baina legeak ahalbideratu du guztien arteko harremana jostea, harreman sareak egitea. Lege honetan oinarrituta saretu baita mundu osoko euskaldunon arteko harremana. Euskal Herrian, herri zaharrean, bizi garenon eta munduan zehar herrialde desberdinetan bizi diren Euskal Gizataldeen artekoa. Hau da gu guztion euskaldunon arteko harremana. Gu horretan, Euskal Herriak munduko edozein lekutan euskalduna bere izatearen eta nortasunaren zati gisa sentitzen duten gizon eta emakume guztiak behar ditu. Gutasun hori guztion artean eraikitzen jarraitu behar dugu. Eta gure dantza zaharretan bezala, zintadantza horren lekuko, gu hori beste batzuekin erlazionatzen den zirkulo ireki gisa ulertu behar dugu. Iragana eta orainaren sentimentua batzen gaitu. Izaera hori etorkizunera proiektatzeko gai izan behar dugu. Gauzatuz esaerak dioena, izan zirelako gara, garelako izango dira. Datorren urtean 200 urte bere jaiotzaz beteko den Iparragirrek, bera ere migrantea, Gernikako arbolan kantatu zuen, eman eta zabalezazu munduan fruitua. Aspaldi zabaldu zen mundura euskalazia. Legearen zioak zion moduan, euskaldunak mundu osoan zehar banatuta daude aspaldidanik. Asko izan dira kanpora irtetea eraginduten arrazoiak. Euskal Herria utzi behar izan zuten euskaldunek, urruti egon arren gogoa hemen zutenez, elkarteak sortu zituzten jatorriarekiko lotura mantendu nahian. Eta hori etengabe egin dute kanpora joan behar izan zutenek. Eta lehen elkarte horien sortzaileen lekukoa orain ondorengoek jaso dute. Eta gehienek Euskal Herria inoiz ikusi ez badute ere, gogor eutsi diote beren jatorriarekiko lotura ez galtzeko borondateari. Jakina da, gainera, eta Euskal Herritik berariaz aitortu behar dugu, eta legeak egiten duen moduan, gure historiako garai zailenetan munduan zehar diren Euskal Gizataldeok legearen zioak dioen moduan, Euskal Herriari mesede handia egin diotela. Denboran zehar etengabe lan egin baitute, eta baita laguntza ekonomiko bikainak eman ere. Eta horiei esker, atzerriko Eusko Jaurlaritzari eutsi zitzaion 40 urteetan zehar. Hau iraganean garrantzitsua izan bada, 21. mendean gutasun inklusibori eraikitzen jarraitzea, mundu osoko euskaldunen arteko sareak garatzea eta sendotzea, are eta oraindik garrantzi handiagoa du Euskal Herriarentzat, gu guztiontzat, guztiok baikara euskaldunak. Orain dela 25 urte onartu zen legeak, aspalditik zetozen Euskal Etxe eta Euskal Gizataldekiko bide berriak jorratu beharra aurrikusten zuten. Harremanak egin, gizartea saretu, hori dain zuzen mende laurden honetan, Euskal Gizatalde eta Etxekiko harremanetarako legea eskuetan guztion artean egin izan duguna. Euskal Gizataldeen 7. mundu biltzarra bera eta hemen bilduta guztiok gara horren lekuko. Baina hau hasiera besterik ez da, urrats txiki bat amaierarik ez duen ibilbide batean. Gizarte modernoak gizarte konplexu eta pluralak dira. Euskal Herrian eta munduan zehar zabalduta bizi den Euskal Gizarteare konplexua eta anitza da. Eta hain zuzen ere, hau dugu gure ezaugarri eta bantailetako bat. Horrekin batera euskaldunok mundu iriki batean bizi gara. Elkarri hartuta gure aukeren arabera jardun nahi dugu. Gernikako arbola
eta legeen zuhaitza irudikatzen duen izaroa aipatu ditugu. Amaitzeko beste arbola bat ahora ekarri nahiko nuke. Euskal izaera anitzaren irudia. Euskal Herria bihotzean, Pedro Mario Otañok kantatu zuen panpetako onbua. Txabolondoko onbu laztana, maitatzen zaitut gogotik, eta bihotza erdibitzen zait joatea zure ondotik.